Rincón de Soto Errioxa da berez Nafarroarekin mugan egon arren. Halere, Fernando Llorente eta Ruben Pardo futbol jokalariek Euskal Selekzioarekin jokatu izan dutenez, pixka bat Euskal Herria zabaldu egin dute, eta guri aitzakia horixe aski iruditu zaigu bertara joan ahal izateko. Lierni Agirrezabala, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabier. Bueno, zerk eraman zaituzu Rincón de Sotora? Bueno, Ruben Pardo eta Fernando Llorente aipatu dituztu, kasu honetan ez gara joan futbolaz hitz egitera, baizik eta hementxe mahai gainean ditugun, udari, madari edo txermenez hitz egitera. Badakizu oso ezagunak direla Rincón de Soton. Alaxe dira, eta itxura ederrekoak ekarri dizkigu. Jateko ekarri dute, hemen gure askari edo merienda goixe, labana eta guzti. Hale, probatu, goixo daude eta. Bai, dastatuko dut, lasai. Udari hauek, Xabier, Rincón de Sotoko jatorri izendapena dute, herriak berak ematen die izendapen hori, horrek ez du esan nahi, bertan bakarrik ekoizten direnik. Inguru horretan, Bakalahorra, Alfaro eta ondoko herrietan jende asko bizi da udarea ekoiztetik eta esan genezake bertako aktibitate ekonomikorik nagusienetakoa dela. Dagoeneko jasota daude. Hori, bai, abuztua amaierarako guztiak jasotzen dituzte, baina alere jatorri izendapen hori edukitzeko badakizu ezaugarri batzuk edo behar izaten dituztela eta horretara joan gara. Eriz Zumarragak esplikatuko digu? Hori da, Eriz Zumarraga bertan aurkitu duzu. Alaxe da. Ikustezaten bada. Entzuten dudanean Rincón de Soto beti datorkit udarea edo Llorente. Eta orain Pardo. Eta orain Pardo hori. Baita, jatorri izendapenai ematen dion herri Rincón de Soto da, naizta jatorri izendapenoi beste herri batzutara ere zabaldu dan. Horren barru neoteko eukibardon berezitasune da udarea egon bar dela Ebro ingurune hazita. Horrek ematen dio ezaugarri nagusienetako bat hemengo madariri. Azalen dauke rusetin deitzen dan... Hemen ikusi genezak ez da, oraindik ere udare bat dago hemen zintzilik? Hau da, rusetin edo ordoia. Hemen esan deunez goizen belainoa dago, eguardin belainoa desagertzen da eta ezetasune gelditzen da azalen ingurun. Eguzki jotzen donen izugarrizko indarraken jotzen do eta horrek egiten dizkio azalen mikropitzadura batzuk. Beste ezaugarri badaukeuna da, oso euri gutxi daukeula. Horrek albidetzen dona da, barrutik zeak dauzkela, madari dauzkela, azukar asko dauke, tekstureare oso fine da. Udarea jaso eta honek hartzen dituzue. Ze hotza egiten duen, Eriz? Bai, azkenen fruta denbora luzez mantentzea nahi baldin badu, egon behar da 0 gradutan, gradu baten azpitik izoztu ingoliake eta 3-4 gradutan hasiko liake heltzen eta usteldu ingoliake denborakin. Hemen hasten da kalibrazio prozesue. Kalibradorak azkenen inbardona da neurriz sailkau frutea, eta oso garrantzitsue da izan deila oso ondo tratatu dezala frutea. Horregatik juten gara poliki-poliki, ez inungo golpeik emateko, ez ubelduraik, ez ezer. Kalibradorak baita egiten dona da, eozein akats baldin badauke, bai barrukoa, bai kanpokoa fruta horrek, bana egiten do. Honek noski ez luke balioko, ez da? Ez, baldin badauke arazon bat hori izurrite batena izan lehike, egon baldin bada adibidez txingorrean golpen bat, baldin bada zer kalibradorak banau ez dona, hemen begiz lanean dabitzan hauek zea egiten du, baita banau egiten du. Eta udareak hemendik saltzeko prest ateratzen dira? Bai, hemendik gero etortzen die kamioian kargatzen ditugu eta zuzenen urrengo egunen dendan egon da daude. Zei, jauzu bezalako goierritzar peto batek hemen Rincón de Soton. Nahiko galdera zaile da. Azkenen Euskal Herrin nekazaritzan lan egitea oso zaile dela. Oso ni nekazal ingeniere naiz eta alde hortatik nik dei bat egiten dut Euskal Herrin nekazaritza eta bai kooperatibismoa, nekazaritzako kooperatibismoa bultzatzeko. Zatik azkenen nik uste oso garrantzitsua dela herri batek ekoiztea jaten dona. Tira, haundi xamarra zen, baina nik bere alaxe mutxikin duko nukenik txermen hau, Lierni edarra dago. Edarra dago, Oso onak, benetan oso onak eta esan dakoa, Eriz entzun diogu Ebro inguru horretako klima dela eta ezaugarriak direla medio, horrelako ez da ateratzen dira, altxorrak ateratzen dira. Bikain. Gainera badut oparitxo batea. Joan aurretik. Opari eta guzti. Zuretzat, Xabi, ez zara kejatuko, Ez, horixe, nola zure bisita eta gainera txermenekin. Eskerrik asko, Lierni. Beste bat arte, Xabi, bihar arte.